OpenIrekiarekin Eusko Jaurlaritzak administrazio publiko, instituzio, herritar eta erakunde eta enpresen eskura jartzen duen irekiaren iturburu kodea. Gobernu irekiaren ataria da irekia, gobernu ekimenen eta hautetsi eta kargu publiko dunen jarduenen berri ematen duen eta herritarren parte hartzea sustatzen duen webgunea da. Open Irekiak irekiak duen ahalmen berbera dauka, bideoak argitaratu eta emanaldiak egiteko, argazkiak eta testuak argitaratzeko, beharrezko kategorietan katalogatzeko eta modu praktiko eta atseginean erakusteko. Gainera, sare sozial nagusietan integratuta dago, biraltasuna sustatzeko eta ikusgaitasuna handitzeko. Bestalde, herritarren eskura jarritako informazioa zatikatzen da, informazioaren profesionalei haien lana egiteko material egokia eskuratzen laguntzeko. Parte hartzea da Open Irekiaren beste ezaugarritako bat. Horrela, herritarrek lege proiektuei buruz duten iritzia jakin daiteke, eta baita zer eskatzen den eta iradokitzen duten ere gobernuaren jarduna hobetzeko. Zure Open Irekia proiektua garatzeko behar duzun informazio tekniko guztia daukazu Irekiako atariko software librearen oinarrian. Informazio horren barruan dago, alaber, gure webaren azken bertsioa martxan jartzeko elementuetara sarbidea ere. Iturburu kodea, erabilera eskuliburuak eta Open Irekiak eskaintzen dizkizun aukera izugarriak probatu alizateko materiala ere bertan eskura dezakezu. Horrez gain, segituan abieraz daiteke Odeiko zerbitzari virtualen ostatze komertzial batean aurreinstalatutako bertsio bat dokumentazioan adierazten den bezala. Eta jakina, Open Irekiaren instalazioari edo funtzionaltasunei buruz edozein zalantza izan ezkero, badakizunon gauden.